Aupi, niretzako natura oso berezia da. Egun argitsuetan zein bihotz lainotsuetan nire babeslekua da. Bere isiltasunean aurkitzen dut munduak askotan ukatzen didan bakea. Nire iesbidea da. Dena gehiegi bihurtzen denean arnasa hartzeko tokia da. Zuhaitzen artean, mendietan edo itsasoaren soinuan nire burua argitzen da eta bihotza lasaitzen da. Zuhaitzen ostoen dantza entzuten dut eta nire barruko isiltasuna esnatzen da. Nola sentitzen naizen axola gabe, beti aurkitzen dut bertan erantzun bat, edo gutxienez besarkada bat. Nire lagunik leialena da, ez du epaitzen, beti hartzen nau. Naturan, aske sentitzen naiz. Arin, benetan ni. Hemen eta orain, dena gelditu da, ez dago presarik, ez dago zaratarik. Orain, minutu hauetan naturarekin nagoenean sentitzen eta autoematen dudana erakutsiko dizut. Prest zaude, Hartu arnasa eta paisaiaz eta soinuaz disfrutatu.